poliziaren aurka azken harrikada. Azken sindikalistaren, azken Audi Mercedesa, azken autobusak daraman, azken eskirola, azken eslogana, azken eslogana, azken putakumearentzat. Azken etapako azken esprinta. Azken tangoa Bruselan, azken aurre retiratuarentzat. Azken unean, azken lapurrak, azken gerentearen, azken sekretua uzten du. Azken eslogana, azken eslogana, azken putakumearentzat. Azken enpresaren, azken zutea, azken tiragoma. Azken langilea, azken eroia, azken langabearen, azken lana. Azken eslogana, azken putakumearentzat. Azken putakumearentzat. Azken eslogana, azken azken eslogana, azken putakumearentzat. Azken asamblada, Azken zalditxoa, azken asteazkena, azken txirrindularia, azken aurrezko nonai, azken tikidexa, azken eslogana, azken putakumearentzat. azken putakumearentzat. Enpresa produziaren erdia Poloniara darama, planta berri batea. Hemen lanean ari direnentzako lanpostua baino ez diak gehiatuko. Gaurko bia biharko gozea. Enpresaren ultimatuma onartu ingo jat. Galtzen diren borroka bakarrak, Eta ni datorren urtean Amerikanoan Gregario jugona. Zea, Udentxe utxibia zaio gogo. bertan bera uzten direnak dira. Plan honek ezin dikutsik egin. Sekula utxain aldia, Martinosa, mantenimendukoa. Eta Kepa Agirre, komiteko buruetako bat. Auto bat lapurtu diat. Turrean kristunak egituko gaituk eta adin txikikoak baitu nahi duk? Lan gatazkei buruzko tesia prestatzen ari naiz. Zuk ze, sartu atea eta listo? ezkatzuk neska horregatik azartuko ezta. Salda baino zurekin. Ondana. Pauso txiki bat da gizakiarentzat eta pauso handi bat ere bai. Dena galdutzat ematen duzunean,